Ez da okelik. Ez da okelik. Ez da okelik. Ez da okelik! Ez da okelik. Eskarolak. Berriz eskarolak. Bai, eskarolak. Ez da gure remigio zana beira, brinkolarrak belarra jaten. Tripe gestiko ondotorriko zaizu. Inork ez hau behartzen eskarola jatea. Okelik ez batzen ze jameinata. Bona, Mexabel, lixoak iskurtu ba. Kiskurtuak kita jarrian lixua. Kiskurtuak gile eta guzti aldarrastez dian. Apuntau. Norbaitekin pentsatzen hasi beharko unak egin ez. Ja, edadiane, babo aurrea eta nire launtzeko eta geho eta okerro. Ta etxe honetan gizon batek palta hundia itein. Batez olkik etxeko orduan. Hemengo gizonak hortako diaiarrak bai, olkikiteko. Eskarola ensalada, eskarola gozia, eskarola pastela, eskarola. Nahikoa deo! Eskaolak gehiago jana iezpazue, ondo behilatzen ikasi beharko zue. Ezin diu pieza bakar batek egi esein. Eta zergatik ezin dugu bezeroen okela jan. Bezeroen okela ez da atxature, hoi ezin da ikutio. Venga, jan eskaola! Amastika bondo! Txambrinkola maitia, ekarriko zuokela alik eta azkarren mesedez. Martin, jetxi aiortik. Errezokin ez teekin ez konkistaukota. Ukaldeko eskuna mendik. Aprobetxazak, ama ez teko etiakota. Ultramarinoso eta gure karreza jabatu ezkeo. Gozia, okelik ez bada. Mantequilla. Naixean behin berde pixka atarki sartzea. Zerbait inbaztue, Marko. Ezin dugu okela falta amakoitzen eskarola jaten bukatu. Gazena ez unik itia. Zaion ez, bintzat. Sistema aldatu barko zen dueke. Sistema aldatu, nola? Nik ez dakit, ba? Berrikuntzakin? Txasoain azkar jan, kalten goizuta. Unizko mundu guztia jaztu zaien unen horri jaun. Aldaketa behar zitean. Berrikuntzak. Janti erakarri. Kotxeraz horiek, ze minin diuen. Polikitxo jateko, favorez. Egun on deizuela. Bai, zerbila. Egun on, Martin jauna. Iritsi alda, generua. Ez, oaindik ez. Eskarolakin askatzen hasita nago. Ba, oso ona, omen da. Bai, oso. Egun hauetan 4 kilo flakatu naiz. Ba, barkatuko jazu sentitzen dut, baino... San Antonio, kandela piztu beharko diot, kanbio santu hori iritsi dadin. Aste hontan sin falta aiatuko zala santziaten, baino... Berriz deitu beharko diozu. Herri oso horrela eukitzea adagirik gabe. Karretera dialata esaten diate? Karreterak. Gaur egun edozin puntatara iristen da, edozin karretea eta edozin kamioi. No, berriz ez deituko, eta ber ze esaten jaten. Iristen darien, eman abisu. Ne kontuan, Ramon. Jauna, barkatu izkiazu, esaten dituna gezur txiki hauek. Bakizu, brinkolagatik egiten ditut. Gaurrez? Jarriazu, sekira ezer bat, saldaiteko. Batzuk, ere? Egun no Marixabel.
Okelik iritsi den nahi nuke nik jakin. Garkua pasa behar dekeskarolakin. Jainkuan izenian ez asarraunekin. Noizko espero dek ba urrengo partida. Partida? Goizen esan diate datorrela dida. Berri honen artean onena hori da. Iristen denean deituko dizu dida. Foto? Barkatu brinkola txiki, eske belarri txarra dakat. Belarria! Ikestakak ez belarrik, ez rimik, ez doinuik, ez lotzik ez ezer! Ez tetela apustu egingo. Ikestaka potroik. Ez da tela fotroik? Jarri zako gelatan naheken apustu egingo indik. Bueno, okelan kulpa izango bek. Iozaki sosoteko malda txikita gainen dekela. Oye, ne kulpa izango dek? Espazioko kili jantzak eskaola. Berrogei eskaolak txuleta baten proteinaz eskak. Ta? Jateko berrogei eskaola. Ez ti potroik. Ez da tela fotroinik berroi eskaola gateko? Baita laro gehi. Ta eskuika begainea. Ta txikita gainen detela. Aurrena bilen beharko ikiduzta. Baita bildure. Amartzial! Amartzial! Baina, Martzial! Amartzial! Oita zazpi! Astero moztu behar eure, ez da egipa beharrezkotean. Zure postun presentzia importantia da, Marko. Ezin zea ozin moru. Berrize! Petrik iloana hon biharko deu. Petrik Iluana, ez da... Zer da jakin biharko deu abeintzat? Ze izangoa ba, hainbeste eskarola gandatzen ez du ba. Azken aldiotan ez du beste ikusi etxen. Ara, Marko, okela pixka desbasazte gorputzian hemen txegatuko naizte. Hilda, hobesten duek, txal batzuk hostia. Txalak erotu iten dia, erotu! Ahor nola getuen brinkola txiki, xerra xistrik bajan da. Bakarra, bakarra! Zen ezu, herri guztik jaula gehatzia. Berriz!